Bueno, egunon, eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik, orain, euskaraz laburtuko dizkizuegu Udalberri Bilbaoen Komun Udal taldetik, osteguneko osoko bilkuran aurkeztuko ditugun proposamenak. Lehenengo proposamenaren bidez, Bilbon trantzizio energetikoko mahai bat sortzea eskatuko dugu. Honen funtsezko helburua eredu energetikoaren aldaketa lortzeko ahaleginak batzea da. Klima aldaketaren eta desparekotasun sozial larrien eragile den egungo eredu zentralizatu kutsatzaile eta arriskutsutik eredu energetiko jasangarri, zuzen, berriztagarri, demokratiko eta enplegu sortzaile batera igarotzea da gure helburua, hain zuzen. Bigarren proposamenarekin, Bilboko udalaren gardentasuna hobetzea bilatzen dugu. Osoko bilkurak hartutako erabakien aurka jarritako errekurtzoen inguruko informazio eguneratua izan behar dugula uste dugu. Beraz, proposamenaren helburua, oposizioko udal taldeek aldi oroz, osoko bilkurak hartutako erabakien aurka jarritako errekurtzoen eta ebazpenen informazioa izatea da. Errekurtzoak irmoak ez izan arren. Gure ustez, aipatutako ebazpenak udalaren gardentasun atarian argitaratzea ez da nahikoa, oposizioko taldeek informazio zuzena izateko eskubidea dugulako. Bestalde, etzerik ez duten pertsonek erroldatzeko aukera izatea bermatzeko eskatuko dugu. Bilboko kasuan, udalaren datuen arabera, gauero, 100 pertsonek kutxazain, izkina eta espaloietan lo egiten dute. Gogoratu beharra dago, udal errolda ohiko bizitoki eta helbidea frogatzeko erabiltzen dela, baina ez hori bakarrik. Izan ere, praktikan, funtsezko elementu bihurtzen da Euskadin dauden zerbitzu publikoak lortzeko. Horregatik, udalberritik salatzen dugu etxerik gabeko pertsonek babes faktore gutxiago dituztela eta zailtasun gehiago dituztela oinarrizko eskubideak eskuratzeko orduan. Gure proposamenetaz gain, EH Bildu eta Goazen Bilbao udal taldeekin batera, beste bi proposamen aurkeztu ditugu. Alde batetik, kartel, pankarta eta banderolak kentzeko prozedura berrezartu eta eguneratzea eskatu diogu udal gobernuari. Gaur egun, suhiltzaileei agintzen zaie kasu horietan objektuak kentzea, baina orain dela 15 urte indarrean dagoen funtzio liburuak ez ditu suhiltzaileak aipatzen, eta beraz, zehazki zer kasutan jardun behar duten ere ez du zehazten. Horrek, interpretazio anbiguetarako atea irekitzen du, eta horren ondorioz, askotan behar-beharrezkoa ez denean ere jasotzen du kidego horrek jarduteko agindua. Horregatik, uste dugu protokolo bat egin beharko litzatekela langileen ordezkariekin adostuta, suhiltzaileak zer kasutan jardun behar duten zehazteko. Bestetik, Bilboko barrutien maparen aldaketa aztertzeko proposamena eramango dugu osoko bilkurara. Hiriko 40 auzoetan aldaketak eman dira demografia, gizarte eta hirigintza mailan. Egoera horrek aldaketak eragin ditu gaur egun dauden 8 barrutietan. Izan ere, azken urteetan, auzo eta urbanizazio berriak sortu dira Bilbon. Hori dela eta, uste dugu behar izan eta jomuga berriei hobeto erantzungo zaizkiela demarkazio berri batekin.